Nire izen osoa Geni Muhammad da eta Jerati Guaradakoa naiz. Geni Muhammedek ez du oihurik egiten, baina esaten duen hitz bakoitzak belaunaldiak zeharkatzen dituela dirudi. Bere ahotsa ez da berria, baina haren oihartzuna bai. Izan ere, bere komunitatearen historian lehen aldiz ahots hori erabakiak hartzen diren espazioetan entzuten delako. Geni, Etiopiako Somalia eskualdeko Jerati Guaradako emakume zaharren batzordeko kidea da. Tradizioz gizonentzat, jakitsuentzat, adinekoentzat, gordetako espazioa izan da. Han daude Geni eta beste emakume batzuk, beren jakinduriarekin, beren konpromisoarekin eta beren esperientziarekin. Komunitatean errespetatuak eta ezagunak diren emakumeen talde bat gara. Hasieratik hainbat bilera izan ditugu eta gure inguruko emakumeak kezkatzen dituzten hainbat arazori buruz eztabaidatu izan dugu. Beste emakume batzuk gonbidatzen ditugu gugan konfiantza izan dezaten eta gure bileretan arazoak nola konpontzen ditugun entzun dezaten. Genik modu simple baina irautzailean hitz egiten du. Eta hortik aurrera partekatzen duen esaldi bakoitzak erakusten digu nola alda dezakeen emakume batek beste askoren patua. Ez da hitzaldi handiekin, ekintza izil eta irmoekin baizik. Bitartekaritzaren hitz partekatuaren eta errespetuz transmititutako kontseiluaren bidez. Adibidez, inguruan gertatzen diren praktika kaltegarriak hala nola emakumeen mutilazio genitala. Kasu guztien jarraipena egiten saiatzen gara. Adineko horiek dira, askotan gatazka konpontzen dituztenak, akordioak zutatzen dituztenak, komunitatea eraikitzen dutenak, eta duela gutxi arte lan hori gizonek esku zegoen erabat. Baina Genik orain beste emakume batzuekin batera ezi hori hautsi du, eta hori egitean guztientzako bidea ireki dute. Orain emakume zaharren batzordeak daude. Hau batzorde bat da. Tributik urruntzen da, boteretik urruntzen da, politikatik urruntzen da. Emakumeen batzordea da. Emakumeek eta emakumeentzat egindako batzordea. Bere historia erresistentziaren eta eraikuntzaren historia da. Izan ere, munduak sarritan errealitate horiei bizkar emanez biraka jarraitzen duen bitartean, Genik eta beste emakume batzuk mugitzen zailenak diren tokia barrutik eraldatzen ari dira. Hau da, euren ohiturak, aurreiritzia, jerarkiak. Arreta zentzuten diogu, esaten duenak ez baitu bere komunitatean bakarri balio. Urrun gauden ontzat ere balio digu. Dena dakigula uste dugununtzat, botera ikusten dena baino ez dela uste dugununtzat baita ere. Gertakaria garrantzitsua den hortara itzultzeko gonbidapen bat da. Laguntzen duen hitzera, bideratzen duen hitzera, konfiantza sortzen duen hitz batzuetara. Hitz egin aurretik entzuten duen jakinduriara. Eta askotan aldaketa eguneroko espazioetan, elkarrizketa zintzoetan, eta komunitatean hartutako erabakietan hasten dela onartzeko. Lagun gaitzazu Geni eta bera bezalako beste emakume batzuk ezagutzera. Bere ahotsak altxatu gabe, eraldaketa sakon baten indarra duelako. Nire izena Nerea Eskolar da, eta hau Defensoras Ekofeministas da. Medicus Mundi Gipuzkoaren podcast bat. Somaliako eskualde askotan zaharren batzordeak gizarte egituraren oinarria dira. Epaitegiak, polizia eta ministerioak badauden arren, komunitateko adinekoak dira tradizionalki bitartekari lanak egiten dituztenak, adosten dutenak eta berrozatzen dutenak. Erakunde egiturekin batera lidergo bat gauzatuz. Orain arte, pertsona horiek gizonak izan dira.
Zenbat eta zaharragoa izan, orduan eta esperientzia handiagoa duzu. Beraz, bizitza honetan urte gehiago pilatzean, komunitatearen errespetua irabazten dut baita ere. Eta bai, nire komunitatean, emakume izateagatik errespetatzen naute zaharren batzorde honi esker. Medicus Mundi Gipuzkoaren eta Pastoralis konzernen arteko proiektua sustatzarekin batera, lehendik zeuden gizonen batzordez gain, emakumeen batzordeak sortzen hasi ziren. Eta simbolikoa zirudiena eraldaketa bihurtu zen. Eta zer aldatzen da emakume bat erabakiguneetan sartzen denean, guztia aldatzen dela. Behartutako ezkontza, emakumeen genitalen mutilazioa, indarkeria, irtenbiderik gabeko arazoak ziren, orain ate bat dutenak, eta ate hori emakume hauek dira. Jasotzen ditugun kasuen ondorioz, azpitalde eta laguntza talde asko sortu dira. Adibidez, ama dibortziatuek soilik osatutako laguntza taldea, ama ezkongabeek soilik osatutako laguntza taldea, alargunek osatutako laguntza taldeak. Emakume bakoitza bere kasuaren antzekoa entzuten hasi zenez, laguntza talde ezberdinak daude. Bakarrik ez zaudenaren sentipena indartzen dutenak. Kalsooni buuxda iyaguna isku qabaan, nimankuna kalsooni buuxday u ogolyihiin. Lehen isiltasuna zegoen tokian, orain eskuartzea dago, eta lotza zegoen tokian konfiantza dago. Jenik ez du boterea hitz egiten, errespetuaz baizik, entzuteaz, jakinduria partekatuaz. Kasu batzuk ezin ditu gizon zaharren batzordea konpondu, eta gu gana etorri eta aurkezten dizkigute. Agian biktimak ez duelako haiekin hitz egin nahi edo ez dakitelako nola konpondu. Beraz, gizon zaharren batzordeak kasu bat baino gehiago ekartzen digu eta batera eztabaidatzen dugu. Berak eta batzordeko beste emakume batzuek ez dute aholkua bakarrik ematen. Prebenitu egiten dute, alternatiba proposatzen dituzte, etxea bizitatzen dituzte, gurasoak konbentzitzen dituzte, alaben babesa sustatzeko sentsibilizatzen dutelako. Emakumeen eskubidei buruz ere hitz egiten dugu. Jendarteko alor ezberdinei buruz, etxetik hasi eta komunitateraino. Lan ikusezina da, baina erabakigarria, eta errespetuz egiten denean eztabaida ezina bihurtzen da. Denaz da erraza, naiz eta oraindik ere erresistentziak egon, emakume zaharren batzordea bere lanagaitik errespetatua izaten hasia da. Komunitatea gero eta konfiantza handiagoa jartzen ari da haiengan. Haien lanak emakumeen askoren bizitzan dituen ondori positiboak ikusita. Hor dago gakoa, ez geratzean, hitz egiten jarraitzean, behin eta berriz iristean. Komunitatean irabazi dugun konfiantzaz eta kasu gehiena konpontzeko dugun gaitasunaz. Orain komunitateak ulertzen du batzorde horren garrantzia. Eta ez dagoen beste leku batzuetan emakume zaharren batzordea sortzeko eskatzen du. Jeniren ametsa ez da bakar batena, askorena baizik. Emakume batek hitza hartzen duenean beste askoren izenean egiten duelako. Jenik ez du errekonozimendurik nahi, ez du protagonismori bilatzen. Bere ahotsak beste ahots batzuek hitz egiteko balio izatea nahi duelako. Hori da bere ametsa, neskato bakar bat ez dadila pentsatzen duena esateko, bere gorputzari buruz erabakitzeko, edota inposatutako ezkontza bati uko egiteko beldurri izaterik. Privilegioa da emakume zaharren batzordeko kide izatea, oso pozik eta harronago. Beti da atsegina norbaiten mina arintzea, imaginatu aizpa baldin bada. Itziera hau ez da amaiera bat, dei bada. Zeratiko goredan gertatzen dena ez baita salbuespena, eredua baizik. Eta oraindik erresistentziak dauden arren prozesua jada hasi da. Ez dago atzera egiterik. Orain emakume zahar batekin hitz egiten ari zarelako.
emakume boteretsu eta indartsu batekin, bere arloan erabaki errazak hartzeko gai denarekin. Beraz, imagina dezakezu nola izan litekeen altxoagoa maila desberdinetan. Eraldaketa sozial sakonenak ez dira beti goitik etortzen. Batzuetan batzorda txiki batean hasten dira. Ilunabarreko elkarrizketa batean, aski da esatera ausartzen den eta hori egitean. Beste batzuek jarraitu egiten diotela aurkitzen duen emakume batean. Atal hau ahots sendo eta lasai horiei egindako omenaldia da. Emakume jakintzuei, mundu osoa aldatu nahi ezarren ingurukoen mundua eraldatzen duten horiei. Banaka, presari gabe eta etenik gabe. Eskerrik asko entzuteagaitik, atal hau zabalu. Beraien istorioek bidaiatzen jarrai dezatela. Defensora sekofeminista Zulu Mediak Medikus Mundi Gipuzkoarentzat ekoitzitako podcasta da. Besteak beste, Lasarteko Ulu estudioetan grabatua izan da. Ekoizpena, Martin Etxeberria eta Oier Aranzabal. Gidoia, Xabier Etxeberria. Soinu diseinua, Jakes Etxeberria eta Izotza Lastuei. Aurkezlea, Nerea Eskolar. Ei, entzun hori. Ulu Media.